Arratsaldeon hemen Madriletik, COP25 goi bilera, klima aldaketari buruzko goi bilera amaitzear da, eta talde negoziatzaileak jota zudabiltza azken orduko akordio bat lortu nahian. Edozein kasutan, Madrilgo goi bilera honetan, bai, espero ziteken ikustea ea datorren urtean Glasgowen eta 2020an zehar Parisko akordioa martxan jarri behar denez, ea, bueno, nolako bide ukidezaken, ez? Eta seinaleak ikusi behar genituen hemen Madrilen. Eta ikusi ditugun seinaleak ez dira oso itxaropentsuak. Izan ere, negoziazioak asko katramilatu dira puntu ezberdinetan, bai puntu teknikoetan eta bai politikoetan. Herrialde indartsuek ez dute erakutsi Parisen azaldu zituzten asmo horiek nolabait haundiagotzeko asmorik, eta gainera, ba, bueno, dakizuenez, Estatu Batuak Parisko ituna irtetear dago, beste herrialde batzuk negoziazioetan jarrera boikotatzailea hartu dute, hor adibidez, aipagarria da Brasilen jarrera, baina Brasilekin batera, ba, Australia eta Saudi Arabia ere nabarmentzeko modukoak dira. Baina horrez gain, aipagarria da, adibidez, hainbat herrialde indartzu, ba, Errusia esate baterako, ez dela agertu ere egin hemen jarri duen postuan, ezta? Eta beraz, datorren urtean Parisko akordioa martxan jartzen denerako, Madrilek erakusten duen bidea ez da batere itxaropentsua, klima aldaketaren gai hau, gai honek daukan larritasuna ikusita, ez? Gero ikusi da beste gauza bat goi bilera honetan, eta da gizarte zibilaren nolabaiteko urduritasuna gai honekin, ez? Egon dira inoiz baino ekitaldi eta protesta ekintza gehiago, gehien goi bilera batean, eta nabari da tensioa gero eta handiagoa dela. Eta hor ikusten da nolabait bi mundu urruntzen ari diren bi mundu daudela, gizarte zibila alde batetikan eta politikariena eta enpresa erregai fosiletan inbertitzen duten enpresa handiena bestetikan, eta Parisko akordioa sakontzen baldin bada inoiz, bi mundu hoien arteko urrunketa ba, gero eta handiagoa izan daiteke. Aipagarria da, inoiz baino gehiago aipatu delako egin diren dozenak itzalditan, eta ez bakarrik ekintzaileek esan da, baizik eta zientzilariek eta bestelakoek esan da, ba, sistema produktibo kapitalista hau benetako oztopo badela aurrera begira klima aldaketari aurre egiteko, ez? Eta hor adibidez azkundean oinarritutako politikak gero eta oztopo handiago direla, ba, bueno, nolabait, munduak aurrean daukan erronka honi behar bezala erantzuteko. Eta hauxe da dena Madriletik, eskerrik asko eta aurrengora arte.